Lobak, Gernikeko Lobak taldeko kide bat. Bai, Astragaz lotupe dago da. Hau ordu erdideko guna da, nire esan duzia azaltzeko apurbet Astraren historia, baina, Astraren azkenengo 20 urtietako histori zen, bai? Gaur egun Astra dana, nundi datorren azaltzeko. Bueno, da, norartien etxin dezela hobeto gauzak, ez? Eta berbain ja, eta elkarrekin entzun da. Ba, horixe nengo hemen. Astran, pertsona asko partzen da elkarte. Banatuko ara, 5 pertsonako taldetan, ez biratu elkarreri, zen dukingo testaldiak. Zenbakiak ega testaldiak. Eta pentsako udan artean, baina 6 idea daukaun. Decía así, claro, con 4 aviones bombardeamos toda España. Eso es lo que se nos hizo creer al pueblo para no culpar a los que estaban en ese momento en el poder. La reconstruyeron los presos. Eso es. Los presos no. Sí. Y empezaron a reconstruir Guernica por la zona del ayuntamiento. Había con la derecha también. Y nosotros con una... Vosotras que habéis vivido la posguerra, vosotros habéis estado estudiando también en el colegio. Estos ya tienen 12 años. ¿Vosotras hasta qué edad pudisteis estudiar? ¿Cómo eran vuestros colegios? No sé cómo decirte, yo fui a la escuela pública, claro. Por lo normal, hasta los 14 años. 14 años. ¿Estabais solamente chicas en un lado, chicos en otro? Bueno, sí. Galdera etxien euskeraz. Gallegu ez ara? Gallegu ez ara? Ni gallegue. Erio janjaizoa baina arratzun hasike. Eta zuek zer lehenengo biderra egon zarela gaur Astran? Bate bat bai. Eta badakizu ezer zan Astra lehen? Fabrika bat armak etxeko. Fabrika bat armak eitzeko, hori da. Astra lehen izaten zen armak fabrikatzen zen lekuen, eta Gernikako bombardaketa eta gero Astra hiltzen izan zutunik, ze Frankon fabrika bat zen, eta 1980 ja eta gelditu zen, eta orduen gaztiek izabien manifestazioak eta Astra publikoa izeteko, eta gero gaztiek sartu ziren atiak burtzen Astrara eta garbitzen hasi ziren lana, baina gero etorri zen fabrika batetik esaten aurrena zela. Orduen berandu hau gero denuntzi bat iruditzen eta otsailen edo konturatu ziren esen zabila hori denuntzi zipini. Orduen eurek sartu nintzen Astrara eta segidintza benitzen euren gauza. Eta gaur egun da gazteleku publikoa kontzertu egiten dizen lekuen, pinturak aurkezten dizen leku baten eta radioa dagoen leku bat. Asamblea bada desizioak hartzeko, danan artean desizioak hartzeko leku bat. Jendie doie eta esaten dabe. Hemen zer gogo, ideia botatzen dabe jendiek eta danan artean erabaki bat hartzen dabe. Edo nasteta, edo dane guztetako dira hau ideie, bestieri hau zen. Lehen Astra armak eitzeko fabrika bat zen, eta Franco etorri zanien bombak eta botaten hau leku ez bombardieu eurentzako armak eitzeko. Zu horatzeko zepas esan eta imaginate, Astran zepas esan segaitxik izan lantegi bat edo eta segaitxik ez bien apurtu jakitzeko. Eta jendik hori gogoratu Gernikeko historize jakitzeko biro. Eta hola familia zeria saltzeko. Astrako historize, gaztiek zelan nahi dien, herri osoak zelan nahi duen Astra ditxat, eta
zela joan da revoluzionetan. Eta bebai, astra zertzen da, adibidez, hemen, aldiren gauza asko, adibidez, dantza, aldire bai ikusi pelikulak, eta azkenera hauze gaztieri entretenitzeko baitzen da. Nik uste dut izango dela, modernoa, era, adibidez, gaztientzat, bagotie aukera gizau, gaztientzat eta lanontzat. Lan berrizek, aukera berrizek eta... Nik uste bai zeu zer, karo guke Gerniken ez dago, esaten dena, kasko viejoa, eta uste dut leku bat edo manteniduko da biela, 2027 izeteko apur bat kasko viejo. Noiz hasi inaugure zan, Edo bai taldien lanitzi bai hobiagoa da bakarrik lanitzi bat. Eta purtsu beti historiz errepaso edo gainetik esan duzkoe, jara ideia klaru bat eukitzeko. Zen bestela, pasesan gauza honak astu ingo dire. Gero bai txarto izun gauza bat berriro zitzeko, memorize dau da edo zuitzen berriro. Unazatzen ez pasetago. Edo nor aldara etorri, gauzak eitzen lanak, aldirela etorri jolasten, kontzertuetara danak aldirela etorri. Leku publikoa dela, park akuatikoak, zinemak, Tirolina, futbol, kantxa... Kirolan zelaiak eta margosteko lekuek eta rekreatiboak eta... Etxe gehiago... Eraikin berrizekin, honez dauzena, gauza teknologiko gehiago. Teknologia askarra. Eta pisuek, igual, raskatil, hori ez, baina horrelako gauzak igual, aldire egon. Niretzako Astra oso zabalduta dago munduari, biztanleari, eta oso ondo iruditzen daz armako fabrika bat esatea, eta bebai oso ondo iruditzen daz hau Astra ondo igotea, esatea, aktibidade asko egiteko, eta niretzako Astra hori da. Asamblada bat etxada dela gerra bat, elez? Jakitzeko zer pasatu den lehen eta bebai beste pertsona, urrengo generazioak jakitzeko bebai. Asko gauzak, Astrako historioa, zergatik egin zen Astra, nor nahi zuen erosi, eta ere bai zer den memoria. Bada reunio bat eta jendea holan alda konpondu oza. Holan, ozan bede borroka itzie jendea holan konpontzeko euren artien. Jakitzeko Astraren historioa eta holan memoria aquapark bat, zoologikoak, Starbucks, McDonald's... Benetan? Starbucks eta McDonald's? Hori guztata jatxue? Hobeto bertoko hamburguesa bat, ezta? Herrigoitziko kela da, edo? A ber, azkenengo galdera angotxut, bale? Zelako imaginetan dozu Gernike 2027 urtean? Modernoa, handizagoa, asko denarekin,
leku bat, ume txikitzu datuzen jolasten eta bebai kontzertuek eta gauzak etzen diren leku bat. Ez aztuteko lehen zepaz ezan eta zer egon lehen hemen. Jente asko juntetan danien gauza decididuteko. Niretzako Astra leku divertigarri bat da, ume txikientzako eta bebai pertsonanientzako eta hori. Jendie reunioitzen danien eta dezizinak hartzen danien. Memoria oso importantia dela, Astrako historia. Niretzat Astra da leku oso ona gazteentzat eta Gernika osorentzat. Eta reunio bat gauzak itzeko adoze ipintzeko. Piztina bat. Leku bat jentie bilduteko eta berbaitzeko eta aldien konziertuek, jolastu eta horako gauzak. Jente asko batuten dan leku bat, botazinak eta hitzeko, jakitzeko zerrengo da bien. Kotxe askogaz, kontaminazio askogaz eta etxe modernoagoak. Txoko txiki bat ipini jenti etortzeko eta kafe bat edo hartzeko. Astra niretzako leku bat Gernika osoantzako eta kanpoko herrizentzako leku bat da, gazteentzako zein edozein adinen pertsonentzako. Astra leku bat dela edozein pertsona aldara etorri eta Gernika osoentzat dela eta herri guztizentzat. Astran pertsona guztizek aldirela etorri eta Gernikako herritarrek aldirela etorri beti hemen. Etortzi Astrara oso politxe delako eta asko guzti delako. Lehen izaten zela arma fabrika bat, gero abandone egin zela eta gero azkenien pertsona talde bat etorri zirela okupetan, hau da nabarrizteko eta kontzertuak egiteko eta hau danontzat izeteko, hau publiko izeteko, ez pribatu, eta danok ondota izeteko. Nik engo naben barri zengo zen gela barri bat, rekreatiboak egotea, unieko ebai apur bat jolas oso zarrak ikesteko zelakoak ziren, ez izeteko horrengo moduen tipo Fortnite eta izeteko rengo moduen adibidez Tetris, Pac-Man eta. Astraren historia lehen arma fabrika bat izan zela, gero enpresa krebatu egin ban, gero izan da abandonatuta, nahi bela itxiak egin eta jente asko esan bat kulturetxean moduan izatea, historiaren imagen bat, eta gero etorri ziren eta azkenian lortu zaben Astra gaun egunekoa izatea. Ez astuteko gauzak, ze azkenian algara joan esaten, jo, portazan, azkenian hori aldaztu eta ja jentia ez da oso ondo goratzen eta... Astra danantzako leku badala eta publikoa dela eta gauza asko dauzela eitzeko. Nik igual jolas gehiago eta jarriko nabezen, ume gehiago eta tortzeko. Astra leku publikoa dela, dana jente guztizaldan etorri eta Astran histori zen.
momentu bat zozer kanbize bihar danien edo desizio bat hartzeko botazioak edo danan artien pentsetan dabila.